Ongietorri hirugarren unitate honetara. Zertaz hitz egin behar dugu? Ba, orain honetan, ikastaroaren itxurari buruz hitz egingo dugu. Ez du ematen gauza garrantzitsua denik, baina online modalitatean ziurtatzen dizuet oso garrantzitsua dela, ikaslek asko eskertzen dituztelako, ba, hainbat baliabideren erabilera eta bar. Orain honetan ere, bost urrats proposatzen dizkizuegu. Batetik, abia puntuan, erakutsiko dizkizuegu eredu ezberdinak, eginda dauden ba, Moodle plataforman, eginda dauden ikastaro ezberdinen ereduak, eta horrekin batera eskatuko dizuegu hausnar dezazuen ba, zuen ikastaroaren itxuraren inguruan. Bazenekien atalean emango dizuegu guri interesgarria iruditzen zaigun guztia puntu honetan. Erakutsiko dizuegu web horriak sortzen Moodle plataforman bertan, etiketak erabiltzen, eta batez ere, ba, itxurarekin zerikusia duen guztia, web 2.0 baliabideak txertatzen, bideoak, eta bar. Horrela, zuen txanda tokatzen zaizuenen, eskatuko dizuegu ikastaroaren zero blokea diseinatzea. Hau da, ikaslek ikusiko duten lehen gauza zuen online ikastaroan sartzen direnean, beraz, oso garrantzitsua izango da, pauso hori onde matea, eta itxuraldetik ere ariketa egokien ba, ipintzea gure ikastaroa. Horrekin batera, eskatuko dizuegu beti bezala autoebaluazioa osa dezazuen. Autoebaluazio horretan ba, aukera izango duzue osnartzeko ba, zuen burua nola ikusi duzuen ikastaroan zehar, unitatean zehar, markatu, eta jakiteko ia proposatutako hoietatik ba, zerbait erantzi duzuen zuen ikastaroan, ala ez. Eta amaitzeko checklist bat ere proposatzen dizuegu, besterik gabe jakiteko ia amaitu dituzuen edo burutu dituzuen proposatutako jarduera guztiak. Denborari erreferentzia egiten bali badiogu, ba, bi orduko aurreikuspena edo dago. Gertatzen dena da bereziki atal honetan oso erlatiboa dela agian, erabakitzen bali badezu zuek bideo bat grabatzea, ba imaginatu ez, aldez aurretik inoiz ibili ez bazarete bideoa grabatzen, igotzen plataformara eta bar, ba hasieran denbora gehiago har dezake honek gero erraz egiten da, baina, bueno, kontuan izan dezazuen hori ere. Eta jakin dokumentazio guztia, batez ere ikasgai honetan bideo tutorial pila bat izango dituzue, eta oso lagungarriak izango zaizkizue, ba, edozein gauza txertatu nahi bali baduzue, modu erraz batean egiteko. Bi aste aurreikusten dira, baita unitate honetarako, aldala ba, hori foroetan eta denak batera joan gaitezen, beste bezalak ez, bakar-bakarrik ba, ia ondo amaitzen dezuen unitatea, ia gai garen ideak eta proposatzeko, zuen ikastaroako betzeko, eta badakizue beti bezala, zalantzaren bat baduzue, foroa parte hart dezakezula, zuen galderakan ipiniz, gainera foro erabiltzen bali baduzue beste entzat ere aberatsagoa izan liteke, ez zuen zalantzak beste batzuenak ere izan daitezke, orduan denon artean aurrera eraman dezakegu hori, agian, edo bestela e-mailez edo telefonoz ere jartzaitezketen irekin harremanetan. Besterik ez orduan, zorte hon eta aurrera!